Tu evento se está iniciando. Vale, zuzenean gauz, vale. Teorian, eta hemen online ikusi beharko litzateke. Ez banabil txarto. Eta... aceptar. Vale, bai, entzuten ez eta dana. Tu evento se está iniciando. Vale, ba, jo, bestaldeko terna be entzuten da eta dana. Me cago en tal. Ya nola egiten du dago, behiz. Analytics, takata, chaten directo, vale. Abre una ventana nueva, es, bai. A ver. Chat en directo, vale. Primeran. Gustatuko litzaidake aparte egotea, pero... Ok, bai, hori da. Horan nik ere vigilatu dezaket zelan doan dana. Vale, ba, hemen gaude bueltan Total War Warhammer gehiagorekin. Vale, jarriko dut kanpaina kargatzera bitartean, vale? Karga dagoen bitartean gure oso zaila imperioa, hau gure imperioaren partida, zergatik ez lehenago, ba, ala zo txikitxo bat korreosekin eta lehenago bukatu duelako, besterik gabe. Ez dakizertako kontatatzen dudan ateko entrega bat, ez badira ez da molestatzen nire etxeko atera deitzea, pero bueno, en fin, España va bien, queridos compañeros. Bueno, España, bueno, a ver, teorían bai, porque Correos da Correos España. Vaya, bueno, hori, arazo txikitxo hori kenduta, ba hemen gaude. Orain jazteren erarte zinez joan, bihar motxukora delako, domeka ikusiko dut motxukora joten nahi zen edo ez, porque Donostera joateko azkenean billetak eta ez ditut ezer erosi, así que na. Evangelioneko manga erosita neukan, baina bueno, gogoak nituen, pero bueno, mi gozo en un pozo. Kargaltzen dago, lortu nuen aldatza tamaino tropa, gertatzen nuen dana kanpaina azeta dagoen ez ezin dela aldatu, puta hutsa da, badakit, baina bueno. Ez dakit zergatik, nik aldatu eta neukan eta gero bera automatikoki birraldatu zuen edo movida raro batez galdetu zergatia ez dakidalako neubez. Baina bueno, arazoak arazo, betiko gauza. Teorian, altxuko dugu kargatzea buka dezala, porque kapaz da blokatzeko jokoa. Por cierto, zurazki aste artean, ordenador emango dute gauza batzuko aldatzera, pizza batzuko aldatzera. Orduan, aste buru honetan zea saiatuko naiz gutxienez, lau bideo grabatuta ditut, hor esateko de reserva. Orduan saiatuko naiz aste buruan zehar, pues gutxi gora bera laurak programatuta utxita izateko badebidez bat bihar, beste bat bihar da, larun bata. Ba, saiatuko naiz gaur bat prestatzen biharko, bihar domekarako, bihar domekarako zaila gongo da. Domekan astelnerako eta martetzenerako argi eta garbi. Porque ez da ezer gehiago garatzen. Vale. Hau emetik. Hona aldatuko dugu. Joko horria ikusten dala. Baina no me conexiones 2. Mila esker denoi. Momentuz dena ondo, optimo, ez dago inolako arazorik gabe. Vale. Utsiko dut txata. Amen. Nik ikusteko. Eta hemen utzi genuen, hauen kontra egin genuen hemen burruka nahiko galanta. Akatu ziraten bi generalak.
bueno, bi armadak edo, baina, bueno, injusto iruditzen zait, baina, bueno, dagoena da. Pizkat lajarekin doa. Bareiteke. Opciones... Ajustes de juego... no sé, guen zeltasunarena. Poiratu nahi dut, porque... muy difícil, vale, bai, hori da nena ikusi. Zeren eta... aldatu nuen egon nintzen atxo pizkat probatzen kaosa. Eta bar pizkat jolasten kaosarekin, eta ordena pizka bat jeitsi nuen. Osea, zailtasuna pizkat jeitsi nuen, ez dakidalako ordenekin eta bar ez dakidalako oso ondo funtzionatzen. Vale, bada espada, tamien dinaz, ikusten, hemen dago, tamien dinaz ultra, baina ez taldatzen jau, hasita dagolako orduan, teorian ez dut ez dela aldatzen. Detalle de los efectos de los árboles, detalle de la unidad... Anisotopegia eta antianalizina jeitsuko dut. Porque... Neko, hau biak neko kontsumitu egiten dute eta hau bebizkat jeitsuko dut. Venga. Eta jonekin bai hasiko gara, oran pizkate hobeto joango zaigu jokoa. Dena ondo badoa, datorren erastetik aurrera gainera 12 gigarram izango ditut, eta plaka base hobeago bat. 12 minimo, momentuz 12, porque bilatu daten plaka base estu bakarrik bi slot dituela. Dagoena da, osea, dirro ematen duenerako ematen du. Gutxienez oren dudanaren baino hobeagoa izango da, hori garrantzitsua da. Vale, kargatzea, nik kargagin ezin dute zer egin, Total Warren karga dira. Sorte dizko bat egin, datorren estetik aurrera pizkatu betuko dugu, hau, explode memoria RAM pizkat gehiago izatea. Espero dut, hobeto joatea. Me está haciendo la competencia vocese. Tipo ona, estrategia eta oso tipo jakituna. Venga. Vale, nola nahi ditzen den. Vale, hona deko gurein diru sarrera asko ditugula, egin jarre defentsa desenta utzi genuela, defentsa egokia dago, gaina ditugu arkabucero bi, ditugu alabarderoak eta ditugu morteroak baita ere, hori primera etorriko zeskigula. Elmelgarren beustut nahiko armada potentea dagoela. Orduan, ingo duguna da, armadarik eta lehen reglutau. Bakarrik erreglutatu alditugu hemendik lau eta hemendik be. Gainera ditugu ja hauek, lehen squarrak. Beitu, ostia, baina lau txanda hartzen dute. Ostia. Jek nahi badute txanda batetan badaude. Vale, erreglutatu ditugu pizkat, ostia, eske, beitu ezberdintasuna, Ostia, diru ezberdintasun bikaina da. Eta esperientzian be, ojito, hau hemendik iruan nazten dira. Alabarderoak ordu, naiz eta mila kostau. Utxenez bitzandetan izango ditugu. Vale, momentu solan eta ingo duguna da txandapaz, ez dakizu zer... Igual beste general bat erreglutatu. Baina, beste general bat erreglutatze berdin zaigu, porque ezin izango dugu armada erritmo handiagoan erreglutatu. Pues nada. Itxaron beharko du, porque momentuz ezin dugu mazke hau handitu. Hau orain txaten interesatzen seguna gauza kertako da, hau principios, baina baita ere ematen digulako frecuencia de teleposición de bajas. Plus 8%, ondo dago, gainera da lurralde guztian. Eta ez dakit, bakeren bat sinatu izango, porque deko gure kontra, estilunaz kenduta gehienak. Gehienak ez du, orain txaten ez dugulako armadazko, baina bueno. Defentsan orain txartan abantaia defentsa egiteko abantaia ona dekogu. Beitu, hor datoz. Defendatu beharko dugu, ezta? Ez, osea, Zetioen geratzen dira guk erasotzeko, ke cabrones!
Bale, orduan egin beharko duguna. Egin beharko duguna ditugu, Aldorfeko hau, igual dezakegu, desbloqueo. Semigrifos, koia, semigrifos, hostia. Hau egingo dugu, bai, nahiz eta dirua gaztau. Ez dakizen bat, ditugu 11 gutxi gorara post bat txanda ditugu. Odun, Ardorfen. Jauntxo bat erreglutatuko dugu. Eta ziko gara. Lau. Bat, bueno, bai, lasai, denbora dekogu. Bai, bueno, berdin dau. Ez dakit, suposatzen dut ez digutera erasoko, saietuko dira guk pizka bat errenditzera. Erasotzen badigute defentsa nahiko desentea dekogu hor. Orduan interesatzen zaiena da pizkat guk desgastatzea. Horrek esan nahi du, armada prestatzen badugu orain, ditugu gutxi gora bera bostzanda, eraso eta irabazi, zuzenean joango algarera Merinburgo bere ganatzera. Horrek abantai asko emango digu, Txanda, konturatu, ditugula 3 txanda horrentxe bertan. Porque bat barko dugu joateko. 3 txanda, Bat, bi. Vale. Ditugu, bat pasatu da, beste bi. Laugarrena, eta hor bajak ez sufriteko. Pizkata apuratzen bosgarrenean heldu algara. Ez dut uste erasoko digutenik, Saiatuko dira guk desgastera jolastea. Haieke abantaila eseteko, haieko lehentxe bertan zenbakien arabera eta ditugun armak ikusita desabantail desentea dekote. Eta hori ezai interesatzen. Fervor beliko. Bai, nahiz eta diru pizkat gaztau. Ondo da torkigu, bale. Alabardero 3, alabardero ballestero bi ditugu. Vale, beste bi ballestero. Ez ballestero bi, hori da eta bi lau. Alabardero 3. Hori da, hau. Horren txertan hori da dekoguna. Bai, eta ja abantaien alkotxo dekogu armada horrekin, Bai. Horrengo kotxan dain jagoa zara. Ikusiko duzuen nola egiten duten alde. Nahiko ziur nago horretaz egia esan da. Nahiko ziur. Barja, peor que Fran, señor, vale, recuperado. Oh, va igual. Coste de reclutamiento menos 10%. Venga. Ingo dugu hau, hartuko dugu Karl Franz. Baina orduan ez da... Bai, txarongo dugu Karl Franz hartzeko, bai. Bai, horragoaz eta horrengo kotxandan heltzen gara. Hau, ego du, ostia, 3. nivelera. Vale, saldia, emango diogu... Caballo de guerra con barba. Bueno, emango diogu, porque saldi guapoak izatea beti garrantzitsua da. Vale, hemen investigatzeko. Erregulazio batidores ez eskit interesatzen.
Grandes espaderos, porque grande espateroak gero aldatuko ditugu, ditugun espateroak gero espatero hoiengatik aldatuko ditugu, oso interesgarriak direlako. Ikusten dara erretiratzen diren, Merinburgora sendatzera. Gauza da, galdu dituzte loraintxe bertan txandatxo batzuk. Oso haientzako vitalak diren txandatxo batzuk. Vale. Orduan, egingo duguna da hemen, Karl Franz erreklutatuko dugu. Reklutar, porque Karl Franz gehiago interesatzen zaigu. Mango diogu armadura. Zuk ona, Karl Franzen gana, armada guztoko Karl Franzera pasatuko diogu. Zuk galeratuko zaitugu. Así, por las buenas. Eta orain Karl Franzekin ditugula, hartuko dugu alabardero batzuk gehiago. Eta espatero gehiago momentuz. Zen aurreko txandan helduko gara hauek daude nahiko matxakauta, bale. Zer joan erreklutatzen bat. Adibidez, pizka bat armada hori egiten joateko guk hauek matxakatzen ditugun bitarten. Ideia da, hauek akatzea eta Merinburgo setiatzen jartzea. Minimo. Eta ja gero besterekin joan, lagundu eta setio irabazi. Eta Merinburgo bere ganatu. Merinburgo irabazita horko horiek erditik kendu, porque hori izango da benetan garrantzitsua. Eta Merinburgora doa. Vale, orduan zuek hemen kokatu mugetan. Lesguar batzuk gehiago ondo etorriko liratezke. Me abitzan nadira. Orduan alabardero batzuk eta baiestero batzuk. Hemen zuek lesguarrekin hasi eta horiek urrengo gotxandarako, bale. Venga. Gauzara erasoko digutela, horren setiatzen badugu beste armadarekin hor, erasoko digutela. Orduan, interesatzen zaiguna, da igual beste armada, jazten gala, beste armada bat, alde egiten dute. Vale, kendu digute horkoen arazoa. Eta utzi digute, baina Merinburgo naiz eta utzi digute Merinburgo aske eta besteak burgo eta indute, beraz bajo sufrito dute. Ostia! Esta unidad éxito. Joitaduak. Ostia, flagelanteekin azten gara berriz, txabar. Venga, setiatxera. Horitxe bertan, honekin suposatzen dute erasora etorriko direla, suposatzen dut. Eske, berdin, nahiago dut hauek hemen mantentzea, bigarren armada bat prestatzen erasotzen badigute, gero berriz, burroka horren ostean berriz erasotzeko, azkenean desgaste hori nabari dezaten. ¿Sabes? Osea, armada bat irabazten dute, plaz, bestea doa, irabazten diote, bestea doa, holan, pim pam, zikizaka. Hor dator, claro, justo. Beste hor biltzen dau, apoioa jasoteko, eta irabazten galtzen dugunez. Fijo, baina ikusi dezakegu zer dekote, dituzte estero asko, dekote un spam de distancia que es acojonante. Eta baina dituzte flagelante batzuk. Erretiratuko gara,
Joder, baina ez erretiratu ratxo. Esteldia erretiratu errekuperatzeko gutxenez. Vale, hemen kokatu. Hor, eldonan harinago baita ere rekuperatzen dira. Eta hemen hasiko gara. Ditugu bi, bale, bat bi. Eta bat. Gero sortuko ditugu baiztero bat gehiago. Lase, ondo doa la plana, ondo doa la plana. Gainera Norlanek arazoa dauka iparraldean kausarekin. Beraz, Merinburgo argitari, Merinburgo haientzat diru sarrera oso da eta haien lurrak mantentzeko toki bikaina. Bretonia eta Linois. Bala, hain ez dugu diru sarrera asko. Bale. Haukin ja inditzakegu hombresa dosma oiek. Eta hau igo dezakegu, epa. Baina ez dekoguna da behar den dirua. Hombre, espateroak. Bale, orduan armada hau ezin du gehiago erreklutau. Bale, ingo duguna da hauekin setiora bota. Haiek dekoten abantaia da, dekotela hori defentsa hori, ez? Baina, bueno, epa. Beste hau ona ekarriko dugu. Baina ja dira 32 frente, 20, 23 eta Merinburgon dagoen defentsa direra 23, 2, 4, 6, 7, 8, 31. Ja dekogu ja azteko ja dekogu zenbakien abantaia, ez? Orduan ja, eta gaina ditugu Irnesguarrak egingo dietela min bat. Irnesguarrak dira semigrifoak kenduta. Dira urrengoko, imperio izan dezakeen urrengoko zaldi baina bikainak, bikaina. Irnesguarrak dira benetan bordo. Ba, eto batzuk erretiratzen dira. Vale. Erretiratzen bat dira inoiz baino beto. Zeren eta orain beitu nora aldatu den bat batean hau. Ostia, flagelante lau, tu, estamos locos! Bueno, irabazteko ditugu hori bai. Flagelante lau. Eta bat bosgarren nivelean, txabal. Ditugu hauek, bitxandatan, ezin dugu erreklutatu, bale. Bitxanda aguantatu alditugu. Nik ele jolastu nezakeen desgastera, baina ez naiz desgastera sartuko, bada espada. Nahiago dute Merinburgo beneganatu lehen bailen, diru sarrera bikainak emango digutelako. Eta orain ja, bigarren armada hori objetivo, arrasar o saquear el siguiente asentamiento, Merinburgo. Horretan nabiltxo, lasai. Ez que behitu, bueno, alanda ere, baja, ez, bai, estereko eta iru azten dira, ez da? Bai. Flagelanteak dira benetan unitate oso askeroso batzuk. Osea, flagelante lau ateratzea armada batetan da asko fastidiatzea etxaiari, porque da, egin behar diezue fokus bat flagelantei ez tiraterako abeitu, eran bakea eskatzen dute! Abeitu, bakea eskatzen dute? No, no, majo, no. No, majo, no.
Orain ja ez, majo. Gero bai, orain ez. Merinburgo berenatzen dudanean, bai. Victoria ajustada, vale. Ondo, es que... Ondo. Hostia. Ondo egin du makina, nahiko ondo. Rango obtenido, vale. Tomar y ocupar. Vale, egingo dugu tomar y ocupar por las molestias. Ah, ya está, mi querido Franz. Vale. Emango diogu armadura gehiago. Armada hau bueltan ekarriko dugu. Pitu bosgarren nivelean. Orain bai, Northland. Nahi baduzu, orain bai baketa zitzein dezagegu. Betu nola nahi duen orain. Vale. Bretonia. Bajo, pues nada. Vale. Orain arazo da Middelheim. Hasi gara Middelheim bereganatzen. Eta Middelheim nahiko potente dabil, Naiz eta hemendik ez daukan defentsa asko ikusten dudanez. Zer deko Marienburgon? Bakarrik, ¿me estás contando? Vaya, orduandik ateratzen zuten flagelanteak. Ezin badute espauneatu flagelante, ezin badute rekrutatu. A ver, to. Kontatzen zari nola trampak egiten duen makina, ezta? Honekin ezin dituzu flagelanteak erreklutatu, eta beste gelo flagelante zituen. Galdera da, nondik demonta ateratzen zituen flagelanteak? Beste probintxan, beste reklutamendu hau da... bai, da guztitaz, bai, ez dute zer esan. Alanda ere Merinburgo be flagelanteak zituen, eta erekin berberak baldin eta bazituen bezerako hau ez zutelako matxakatu, nondik ateratzen zituen. Da galdera. Baina, bueno, punto garrantzitsuak, lortu dugu tinteak. Tinteak komertziorako primeran datorkigu talke hau igotzen dugunean eta hemen deslokatzen dugunean egiteko eraikinak. Bitartean, Aldorf igoko dugu boskarren nivelera ja, baina ja, osea, ja Aldorf topera egongo da eta primeran datorriko zaigu gainera. Eta hori momentuz. Bai, porque ya horrengo kotxandarako ya izan da Merinburgo eta bar, orain pizkat morala berriz igola arte eta bar. Baina, bueno, ja bigarren armada bat izango dugu ja eginda topera. Eta Middelheim orain ikusiko du nola egiten dugun Middelheimena. Principios, hasiera gutxienez izango da un paseo como Pedro por su casa. Eta gero baita ere aurrerago Bretoniaren kontra Grosele lortzeko eta bar. Bale, honek be igo du. Ona da honek Karburgora zuzenean heltzen da eta ez dauka inolako arazorik gainera. Behar bada Aldorferaino joatea ideia hona da, zeren eta Aldorfetik ikustezak hemendik bizio gehiago dekogu. Aldorfera bidaliko dugu, jarriko dugu marcha forzada. Porque total... Ikusten, beste herria be ikusten dugu.
Holan interceptatzeko bizkatxo baten baldin eta badator, primera etorreko zego. Por txerto, eman digute... Zeo zer eman digute, ez da armaren bat edo. Bai, baitu. Espada veloz, komun. Vale, eso, horrekin hobeto zaude. Vale. Pistola bardero hauek bosgarren nivelean, ja, buai. Armalau dago, nivelez igota, primera. Hori, ideia igual izan daiteke, baita ere, hauek batu eta bizkanaka hauek erreglutatzen joan. Itzen da garestitxoak dira. Baina, bueno. Pitinka. Txanda pasa egingo dugu. Badakit pizkate soldadun esperientzia pikuta bidaltzea dela, baina nahiago dut. Espatero, pieskotako espatero horiek erreklutatzea nahiago ditut. Gainera, orain... Korrupzioen delka... egingo dugu hau. Dirua primera etorreko zego, baina eta korrupzioa pizkatigo... Hostia, barrakon... Mantenimiento de gestión funcional a la infantería del imperio. ¡Ole! Hau egingo dugu azteko. Bai, ostia, euneko bosta dugun armadan. Primeran datorkigu, Peitu, bi erreglutatzeko ditugu. Ostia, lau txanda, tío. Vale, egingo dugu beste gauza bat. Hemen gaina merkeago. Zenbat... Iru, vale. Bego una da... Iru. Gau arma hona ekarri, emon, eta itxuli. Ezke hobetan zego, bai diruz, bai txandataz. Bai diruz, bai txandataz. Merimburgo pizka bat morala eta barigotzen duen bitartean. Vale. Uneko bosta horrezte dekun armadetan dira 2000 eta pikuko armadak. Poda biltzen 2000, uneko bosta da... Laurden bat... Uneko bosta da... Amarren baten erdia berreun. Eun eta eun berreun, ostea. Este reclutamiento. Este reclutamiento menos 25% a todas las tropas. ¿Qué me estás contando? Eta ematen didazu orain. Me cago en tal. Zenbaten geratu dira. Itxuli nire dirua. Eta reglutatu bat zuetxako, porque ya bidean gaudela, osea... Chaval! Horrentxeretan horreztu dugun dirutxoa, ez eta txanda galdu dugun, pero bueno. Distancia de la muralla el 97%, vale, primeran. Defentsa behemen inburgon igo behar dugu, hau igo, hori ez, hau igo behar dugu alik eta lehen, porque... Aldorfeko aiat topera, irutxan da falta izki, ikusiko duzue, Aldorfeko bosgarren nivela, tanka vapor, morteiros, Lensguard, caballos semigrifos, arcabucero 6, chaval. De defensa, armada oso bat. A ver, nola sartzen gaten Midlanden kontra orain.
Zenbat behar dugu? Bueno, nik egigo behar dugu hori gehiago. Baina, bueno, beharko dugu, dirua daikogu, dirua ez arazoa. Vale. Txanda bat gehiago. Hemen joan behar gara pentsatzen zer egingo dugun, Porque... Ja praktikoki hori pentsatzeko momentu heldu zaigu. Dirua gorde beharko dugulako. Ostia, ondela gota ma... Ostia, mantenimuna bai... Una torzea berdin zaigu. Hauiko dezakegu. Horrendik ez dugu egoko, gordeko dugu dirua. Ez dugu dirua asko. Eta hauen mantenimendua... Ostia, irgarren nivelan, txabal. Bueno, ona arte torre. Total. Vale. Beste txanda bat, eta orain begiratuko du zer egingo dugun Aldorf. Zer jarriko dugun eraikitzera Aldorfen, porque... Magoak eta bere rekrutatu izatea primeran datorkigu baitare, porque magoak dira benetan indartsuak. Orain, garen begiratuko dugu. Lasaitasun osoz. Aldorf, la población de uno de tus asentamientos está desapareciendo. A ver, hemendik momentuz 0. Hau dezakegu, hau, egiteko santuario Sigma egiteko sacerdotes garros, tal, eta gero hau, tengo de reclutado. Reducción de corrupción vampírica y del caos en 12. Hau ondo torriko zego, baina eskargaro, hemen gero dekugu hau, el carro mágico sin más. Baina gero dekugu hemen magoak eta abar. Igual tengo dut el santuario de Sigma Aldorfen, porque kodazoren korrupzioa eta bar behan mantentzeko ondo datorkigu. Nik uste baietz. Vale, hau, orain. Kalfran segir eman bere biru espateroak. Epa. Eta hiru, hogei. Eta zeu orain, itxuri Aldorfera. Zukor mantendu lagun. Vale. Eta txanda pasa. Lortzen dugun Pascal Merinburgon be ekonomia hobetzea. Igual, itxoin. Ez que Merinburgon arazoak izango ditugu, Karstein. Merinburgon... Utxeko dugu egin jarten general hau, porque Merinburgon... Oneri emendik kentzen dugun bezein pronto arazoak izango ditugu Merinburgon. Egin dezakeguna da... Franz Aldorfereraino ekarri, hau tipo Merinburgora ekarri, ikusten nola bat batean minus amabira doan. Beto eta Sigmako zera ondotorriko zaigu. Dago zutakit zergatik kausa den korrupzioa lertzen dut. Egin dugunagatik, diru eman digula, eta bar. Usta, bosteun urle. Who calls? Vale, eta dekogu bosteun soberan. Vale, ondo. Biratu behar dugu lortzen dugun be... Zera. Esango dut. Komertzioa trataturen bat. Interesgarra esango litzateke.
oso interesgarria. Vale, bona. Zuk hor paratu. Eta segundo bat entzuteko dira zuen behiratzen, dira ondo ikusten ari zareten, ez dagoen arazorik. Bai, ze ondo, primeran. Vale. Denon modoa, primeran. Vale, hau lan. Txuko dut lehen bezala hor, eta venga. Vale. Zuk erreklutau. Bai, esteratxuk gehiago beharko dizen dituzke. Ez que baita interesatzen zeigun Marienburgoko... ez, 300 año distantzia dago, bai. Bi... Hiru izango dira... 300 platikoki. Así que ondo. Bitu, tipo honen armada adibidez. Mantenimiento de ejército 2400. Ba, euneko bostak enduta. Dira, egun da edo. Eta Karl Franzen armada. 3002. Ba, 300, hortik. Eta hori dirudiala ez, armada bukatzeko primeran etorriko zaigu. Vale, sartuko gara Middelheinen kontra ja. Aldorf ez nola, harritzen arma bat erkatzen badu Aldorfera dekogu defentsa bikaina. Orduan horrek ez naula harritzen. Zen eta sartzen da Aldorfetik edo sartzen da Marienburgotik. Marienburgotik badator, arma bat izango dugu hor prest. Interceptatzeko. Eta Aldorfetik badator, Aldorf dauka bidean, eta Aldorf tela. Bete undamar. Primeran. Vale, orduan. Middelheim nahiko lur eremu politartzen duela. Zuk. Nada. Izilik egon. Ez dakizu Karl Franz naizela. Jauen tal. A ver, Middelheim jauna. Dituzula zure 3 provintzia printzipioz. Izilik egon. Ez dugu deklaratuko da? Bai. Orduan zeratik ez nahu. Bale. Egoragatik. Vale. Karroburgo. Pigutara. Baja eskasekin gainera. Oso eskasekin. Bi baja. Bi baja, tío. Que flipe. Tomar y ocupar. Nah, ocupar. Ondo nahi auto-okupazio pasesiko bako oraintxe bertan. Beitu. Primero entorriko zaigu hau. Osa, haien ekonomiari pizkat mine egin dugu oraintxe bertan. Vale. Pegaso Imperial. Claro que sí, chaval. Urrengo txandan. Gora. Venga. Ondo doala hau. Ja Middelheinekin bereganatutan ikustut ja besteek hasiko direla pizkat gauzak pentsatzen. Nahi kotxo gainera. Nahi kotxo. Norland, zer nahi duzu? Han puesto fin a su pacto. Seguro, Norland. Porque nik uste ez dela zure idei munduko ideiariko berena. Pero bueno. Allá vosotros. Bagin matxina egon daitekel. Beitu. Bede armadatxo bat. Boa.
Hau zer da? Actitud emboscada. Jarriko dugu hau. Eta armada, eske, klaro, hemendik Merimburgotik baitara kentzen badugu. Ezin dugu Merimburgotik atera oraintxe bertan. Vale. Ea zer egiten duten Middlegeneko. Armada bera ekartzen dute, vale, logikoki. Haien lurrak ez dituzte galdu nahi. Eta Bretania. Que majos. Vale, defentsara sartzen dira. Eta guk orseti atxera. Nahiago gutau, oraintxe bertan nahiago gutau. Jarriko digo normala. Eta erasora. Ostia, hau da herria amuiaratu. Da, pa! Arresizko herria. Ostia, morteroak dituzte, Hombre, hain armada, ez da... Guk armadan, diferentziarekin armada asko zero behagoa delako guk. Hauza da, arresia. Lau. Adibidez. Venga, hor mantenduko gara. Arazo izan daiteke hau, Kontu segibili behar gara hemen, zeren eta matxinak izan alditugu. Baina, bueno. Hau nahiko ondo doa, Sigmako hau eginda da hau. Hau uste dut egiten duzunean lehenengo aldiz logro bat ematen dizuetela, Jakin dezazuen. Vale. Batxan da pasa. Horrek esan nahi du herri hori laugarren nivelean dekotera, zeren eta morteroak dituzte. Osea, laugarren nivelean harrapatu dugu gaztelu hori. Ostia, bitu? Middlegeneko ez da armada bat hortik. Nara zoa, azte lagunok. Hortik flankatzen banau zube Grunburgo. Grunburgo be armada polita dago, ez? Bai. Men mantenduko gara, momentuz. Naiz eta hausurazki pizkatxo bat, baina bueno. Bi txandetan, hiru txandetan ditugu hemen hiru, oza, botako dorre, 6 dorre, orduan pizkat mantentzea merezi digu. Gainera bitu bitzan da barru kontsumo, osea, gastua igual mini armadatxo bat egin dezakegu hor pizka defentsarako beto, bada espada. Beitu hor dator, erasoko digute. Gauza denarekin erasotzen digutela eta horregatik erretetenatu beharko garela. Bi armada horiek ezin ditugu aurre egin. Edo banan, edo beste ekarri behar dugu. Edo errorre bat egin behar dut eta guk orduan aprobetxau eta eraso. Hoik dira hombres beste, uste dut. Vale, onarra iteratuko gara. Ostia. Ze armadakoa da. Osea, soldadoen gatik, bai, no muertoena, vampiroena.
Bale, oso ondo ez da irekitzen primeran. Hemen ez, hemen. Aurrengo gotxonan ja izango dute behar duguna. Bale, ba, sebez. Txanda pasa. Ja zenbat aurrezten dugun, ja. Bitu, 370 dekogu, Geratu zenbaki horrekin. Zenbatera ino igotzen zaigun orain diru sarrera. Horretan egin agentea. Zer egiten dute alanda ere konde vampiroak hemen? Beitu bostonera, bueno, berron da pigu. Ez dago txarto. Tipo de carga reducido, 15% de la infantería, correctas. Armada de las máquinas de guerra imperial. Placas, a 5 de las desespaderos, caballeros del imperio, Peninsula, caballeros del sol llameante y semigrifos. Estaría siendo dago dábil, Hori oso ondo dago. Hori oso ondo dago. Hemen izartuko gara. Holan jarriko gara, txanda pasatu arte. Orden público menos 17, hostia. Hau igo du niveles. Bizitza igoko diogu. Eta reklutatzea. Iru. Laura, gaulan ja armada al completo. Azaiten duen biolgenek. Hor utzi digu babesik gabe bere hiriburua. Hor, burruko hona irabazi dute hor, Bretainek. Nola dakite hor dagoela armada hori, jarri baduta saltorako, baitu, ikusi dute, zehatzen, urrilduko nintzela, eta ies egin dute. Han detectado nuestras fuerzas, con nirena. Fracaso, vale. Hombre, ahora esotzen, es que denak etorriko dira laguntza. Gauza da rapatzea hortik kanpo. Epa, bale, rekrutatzen dago oraindik, bale. Este txanda bat gehiago behar dugu. Bigarren armada bat olbiltzen badut, errezago izango da argi eta garbi. Baita ere, egin beharko dugu Merinburgon bezara, ziurazki. Horretarako Merinburgo utzi behar dut, bazio, utzik. Eta hori eraso bat izan daiteke moralaren aldetik. Espero dut hori esertatzea, Midelgeneko tipo hori ya me está poniendo... Vale, esto es esto. Txorro da dela hori egitea, porque azkenean sendatzen garelako, pero bueno. Minus sortzi, izango ditugu sortzi bider bost berrogei. Sortzi bat txanda, pizkatzu bat gehiago. Ona.
Vale. Eta txanda pasa. Erretiratzen da. Horrek esan nahi du hortik armada bat dagoela, gutxien ez edo biak. Ziurazki bat bakarrik izango dutela. Ziurazki, Segin kasu asko bada espada bez. Vale. Merinburgo. Vale. France. Ona. Eta txanda pasa. Ondo doa, Ondo doa gauza. Oso ondo gainera. Oso ondo doa gauza horreintxe bertan. Egia da baita ere ez nagura egiten burruka gehiena, porque nahiko gure alde daudelako. Eta tipo hori zer du herrira? Aki? Handekote armada bat, beste batek arri dute horra. Vale. Arrasa salda de Osland, tonta. Respondidos Nordland. En fin. Franzona. Egia. Hauekona eta hauekin jakin ezeko tala flagelanteak dekogu amarentai nahiko polita. Ona ekarriko dit holan laguntzen digute bada espada. Erosotzen badigute edo dena delakoa, hor laguntza dekogu. Vale. Ez dute zer gehiago, txanda pasa da egin dezakan gauza bakarra horreintxe bertan. Gainera zaldiekin, orain dekon zaldiekin dikun abantaia dekultugula zaldi asko eta horrekin bere morteroak bakea ez da. Beitu. Hau onartzen baduzu, Dirua ez. Hau. Nada, ez ebez. Utsi dute hori... Osea, ez dute mugitu ez armada hori. Oh. Prepara bien tus defensas. Las fuerzas del caos no se detendrán ante nada, con tal de traer la destrucción. Hostia, zenbat armada espaneatu dute hor. Kausa bat batean, ez? Joder. Jonar kaon, tío. Vale, listo irabazteko dena. Setio bat da, baja sufrito egiten ditugu noski. Ocupar. Eta nizuk, hau dago, hau baino txartoago. Eta en France niveles igo da. Oh, purificación de carga, venga. Winsmurren arrezak zituzten honekin, vale. Hau dekogu, gurra dekogu baita ere. Eta hori dirua da guretzat.
Behar bada gutxienez beste general bat, bai. Hartuko du, Reyes de Familia. Vale, reclutar. Gutxienez geldoago jetxuko da. Why talk to you? The Grand Theogenes should declare you traitors in heaven. Zaude deitzen, emperadoreari zaude deitzen herejea Aberlan. Do not waste my time with petty talk. Make your offer and be done. Bole. Jakin dezazun nire dara zuen gaineko abantaia. Baina, bueno, okei. Eta edatzen zego Midenheim, bere ganatzea, haien hiriburua. Eta dut Norrland hemen dago. Armada bat dekote, ia lortzen dugun harrapatzea armada hori. Suposatzen dut hortik aterako dutela, oraintxe bertan. Duan horretzen da zaratek ez duten nahi momentsuan iregin inor. Bai, gorra eramaten dute. Vale. Dena gorra eramaten dute gainera. Aberlan, esta facción ha sido arrasada. Aberlan. Vale. Seu hemen. The Empire. I am Prince and Emperor. Move! I will not obey. Defentsa bikaina dekote Midenheim. Midenheim bai jolastu beharko dugula desgastera. Defentsa oso zona dekote Midenheimen. Marienburgon zer eraikin izango dugu. Igual gaztelua. Ostia, primeran datorkigu gaztelua nivele zigotzea, You are not welcome in my court, yet here you are. Friend or foe, we will see. Mira, sortxiron eta bakea. Dirua primeran dator, igual onartuko du momentuz. Pizkate egoera onartuko dugu momentuz. Txoin, diruarena. Horreko digo el pacto de no agresión también. Eta... Hago esto onartuko. Pagos. Exigir pago. Mila sortxiron ordenetxeko kapazarie, vale. 2000. Diru guztiak endu diegu primeran. Vale, gaina primeran etorriko zaigu eta egora guztia pizkat solidifikatzen dugu. Ondo etorriko zaigulako, pizkat gure ekonomia garbitzeko baitare. Karl Franz itzuli ona. Marienburgon, hau, igoko dugu nivelez. Eta benek ezin dugu zer gehiago egin, bale. Suposatzen dut hau, ez, gazteliko behar dugu, bale. Claro, egin nuen, hau, igual, ez, bez? Orduan zuten ematen zidan aukera egotzeko. Igual gaztelu bat, Bale, bueno, lehenengo Marienburgoko gaztelua interesatzen zaidalako Marienburgoko egoera hobetzea. Ostia, lau txanda.
Vale, komertzioa. Bredonia, ez du esan jakin nahi, gure Musillon, Bastonia. Mejorando. Manlings come. They only do when they want something. Vale, Veseves. Líneas fronterizos. Deliver your message. Que va. O sea, a hincharte la maten gara guztiekin, pero ¿qué me estás contando? Mejorando, hostia. Ba, orain pizkate demostratu dugula zer pastataz eginda gauden, ziurazki orain pizkaka txanda batzuetan gure goera politikoa hobetuko duela. Ziurazki, Tiñon nik. Por cierto, erosiut Japonerako iztegi bat. Bai, egunen batetan Japonera joatea gustatu gure txaidetelako. Vale. Primera handoa gauza, Hombre, geldoago noa... A ver, nabaritzen da, igo dudala zailtasuna normaletik oso zaiera. Asko zere geldoago noalako. Baina ez doa bat ere txarto, Ez doa bat ere txarto gauza. Hail to Leon Core. Zer nahi zu, Bastonia? Aid you in such evil times. Leoncourt. Pacto de no agresión, pago son... Vale. Mango digo dirua, bai. Aina Bretoniari interesatzen zigu bakea izatea berarekin, porque Bretonia daukan, osea, Bretonia gure konta esatzen bada, Bretonia daukan soldaduak infanteria orokorren zaldi honak ditu, baina infanteria da benetan tristena. Nik suposatzen dut oraintxe bertan pizkat egoera guztia hobetzen doala. Greetings, my countrymen. You come in peace. Ondatuko duzu. Marktag. Ostia, beren ganatzen du, Midelgenen ondoko probintzia bat. Ba, momentuz ez. Baina ingo dugula pacto de no agresión. Vale, ondo. Ondo datorkigu ondo, hori. Hori primeran hasiko zaigu. Gauza, erekin da imposible. Tengo un pacto de no agresión con Kiesl. Dodela, buf. Urrun de narices. Toast Urson to your arrival. Do not worry. Hauek... Greetings, my countrymen. You come in peace on this fine Marktag. Vale. Nordland. Deliver your missive and then get from my presence. No, ez du narteko ezta. Na, vale. A ver, Bretonia gurekin hobetzen doa. You tread upon Bretonian land. I'll have your will and Na, vale, zebez. Bueno, hobeto dugu. Agresio paktua lortu dugu. Eta horre bizkat, imperioaren... A ver, ulertzen dut baita ere kausa datorrelako. Eta kausa izango da... egin dutena hor. Bretonia baino lehenago helduko da berriz. Suposatzen dut, saiatuko naiz, heltzen, baina suposatzen dut haiek bereganatuko dutela berriz provintzia. Saiatuko naiz heltzen, baina... Baina ez dut uste lortuko dudanik.
Lehenko, eske, igo dugu be, gure potentza militarra igo dugu. Bretonia eta Bastonia. Bretoniarekin paktu nore zen dugu. Ostia, barain entratu naiz. Enanos, karak girim. My throng stands ready. Do not dis. Vale, ese bez. Eta angluzte etxea. Yes, yes, speak your flowery words and big. Enanoak dira. Signos fronterizos. Deliver your message. Ke ba. Eska gehiago betu behar du. Temenik 0. Nendik ez dugu zer lortuko momentuz. Guzti hau, hobetu arte. Vale, sebez. Txanda pasa. Ez dakit, ostia, hor dago torziaren armada bigain hori, ojito. Vale, igual bai lortzen dugula bere ganatzea. Eske hori glose lortzen badu gortzen dugu hor beste... Ai, esango dut, beste edikto bat egitea. Eta hori firmenan etorriko zaigu. Baina, hor, astuta utzi dute, grosel, osea, inoiz baino beto. Hombre, komplikatu izango da, porque berriz kaina emango digu, baina baita ere katza lortuko du, komertziorako... Ez dakidana da, helduko zaigun, diruz. Baitu, bai, kolonizar. Vale. Ba, orain, hemen, este dikto bat, komun egin dezakegu, primeran. Sortxiron. Ba, etorreko goratzen da, hemen, Aldorfen. Ostia, bitu, kausaren... Bueno, dike... Ez dugu... Los tratados comerciales. Momentuz hau, hemen kausaz nahu larritzen. Jo, escorten público mascota, hombre. Personajes, nivel de dificultad, impuestos, corrupción... Cambio por turno -1, o sea, emango digu... -2, baina, bueno, dagoena da. Hemen egora txartuago dago. Osea, eta diroa primeran datorki gorentxe bertan. Baina Zuraski pertsonai hori horren joango da, eraro hortik. Baina, ya, de base, saltasunagatik de base saltzen dizute lau, así, por la buena, venga, pla, a joder. Bretonia ahora egin dute herri bat. Ez. Aldorf, -5, bueno, momentuz. Baina, 74, eske ez dugu dirurik, txabal. Etorriona, porque es que... behar dugu, osea, Aldorf behar dago. Ba, igual hau kanporatu dezakegu.
primeran. Ikusten duzen nola nabaritzen den dekretua momentu batetan, ezta? Bueno, momentu eta general bat, pero, eske, eta feitu, zazpirunera diru sarrera, joe. Gero, hau, igotzen dugu, urlengoko txandan, eta gero egiten dugu ekonomiaren diru pizka bate gatze mina bat, eta horrekin jabaita ere tela, lortuko dugu hori zeo zer, pare bat txandetan edo irutan. Eskan nabaritzen da, edikto hori nabaritu egiten da momentu batetan nola hobetzen duen egoera. Gauza da, suertez Franzo ondoan dago, bada espada berpadukar middle geneko gune horretan joan berba gara. Conde Lector, el lector pide la paz. Me parece muy bien. Vale. Menos 6, ojito. Horrekin kontuz. Hombre, matxinadaren bat agertzen bada eta Franz bidaltzen badugu, beto, esperientzia gehiago bazten dugu. Hori egia da, bale? Zenberatuko dena ondo dala, eta printzipio ez daude arazorik. Printzipio ez dena ondo doa. Vale. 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 Primeran. Vale, ondo doa. Ondo doa dana. Posten nau dena ondo joateo. Hori asko posten nau. Venga. Txanda pasa. Bi txanda pasatuko ditugu. Eta gero gatxe komine egingo dugu grosele, porque gatza primeran datorkigu. Hora egin digute kriston favore bat. Eta Marienburga egingo dugu tintena, Hori argi izan, Marienburga egingo dugu hau. Igual urrengo txanan jarriko dugu egitera. Holan tinteak lortuko ditugu eta diru sarrerak balde batetik eraikinak egiten dituen eta beste balde batetik komertxoagatik. Hori gainera primeran datorkigu. Oso primeran. Tintak eta gatza. Komertxolako, ojito, gainera tinteak diruzko errekurtso bat da. Beraz, ja horri esker zurazkilo hasiko gara lortzen komertxarekin diru sarrerak, gure armadak hobetzeko. Tribu de los cuernos rojos, me parece muy bien. Venga. Hemen. Hau. Eta hau. Vale. Eta grosoen uren gotzan da, gatza. Korrupzioa jaisten doa, esan nabil txarto. Edo ez da igotzen gutxienez. Tamaina guarnizion 20 armada bat bezala, txabal. Vale, beta txanda pasa. Primeran. Imperia honditzen doa. Hori bikain. Bestak badatoz arroietako armada bat. Groseiera datozte, ezta? Ziurazki. Eta groseien dugu defentsa da barregula egitekoa. Vale, 28 onzas de sal. Ziurazki onna badalin badatozte bitxanda beharko dituzte. Armada bikaina ekogu, ostia, karroak, me cago en la puta karroekin. Kontuz karroekin, Kontuz karroekin. Porque
Grazia dirudite, baina... no. Inolako graziarik ez, karroak. Turutum. Pam, para pa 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 pam. Vale, sakatzen daude. Bretonia eta Parraban. Entzuna estu diplomada, papa, konfianza... Vale, osea, Bretonia ja Parraban bere ganatu du baita ere. Joder, zenbat sakio eta zenbat gauza. La leche. Vale, zona 10%. Hemen dekote, rekarga gutxiago. Hau be ondo dago. Capacidad de reclutamiento +1. Egingo dugu hau lehenengo. Harinago tiro egiteko. Korrupzio egotzen dago. Azkenean sartu beharko dut nada. Hostia, bitu, klan angruza nola jarri den, txo. Osa, ez angruza ez besteak. Greetings on behalf of the Empire. Now what brings you here with a sheathed blade? Ezin dugu komertxatu, vale. Orduan ez egu interesatzen. Northland. Do not waste my time with petty talk. Make your Una agresión. Acuerdo comercial. Es que la rueda del conte cabroiak, Temango diegu diru pizkatxo bat. Adibidez, 300. Cabroiak. My hand hovers close to my blade. Utter your demand. Bez, me cago en dioro. Jarrizari, gogor, My hand hovers close to my blade. Utter your demand before I raise it. Y si le cago en emperador naiz y te metió una paliza del copón. ¡Paleto! Es que me saqueo picaña gaude. Cibor. ¿Ves tú cargacha? Total War de error. Muy bien. Por cierto, dago pizka bat txarto, Aldorfen aldatuko dugu ediktoa. Jo, baina eski movida izango da... Diru sarraga bera egingo digutela. Momentuz... hori ez. Hau. Bai edo bai, beharra deko gorrena. Eta azkenean atera beharko dut, ikusiko duzunela azkenean atera beharko dut, nola deitzen dira, gauzaren beste general bat hortik, tio. Beste heroi bat, generala ez heroiak dira. Azkenean atera beharko dut, sacerdotaren bat edo, korrupzioa dela eta. Ezke ekonomia besteko gu... Patear koetes. Hauek bera datoz. Hauek gugana datoz hauek. Eta horiek laguntzera, ez da? Zuguzatzen dut. Hostia. My orders are to move. Who calls? Vale. Es que... Alandare minus lauean dago, Korrupzioa ematen digun negatiboa, me cago en dioro.
Eskatera behar dut, bestela... Let us forge our faith. Yes, Asko fastidiatzen dago atera behar izatea, baina eske bestela ezin dute zer egin oraintxe bertan. Hor moeda guzti horrekin hor. praise Sigmar. También antzeko parecido Gabil, osea, ez pentsa que... Tagan pizkat kendol ditugu kausaren eroiak, porque si no... Berdun leheneko gauza da kausaren eroiak kendo eta gero esplegatu tropa hori egoera hobetzeko, besterik gabe. Eta beste, pero bueno, tío, Hiru, ya, o sea, os estáis cebando ya conmigo, Hori da nirekin zebatzea, o sea, cebarse a saco. Hostia, ez dut uraren bila joan barko naizela. Por cierto, teorian sakatzen basaude ezin zara mugitu, pero... Aia la máquina, hor seteatzen daude, primeran, hori banekien, gertatuko sala. Irabazteko ditugu. Venga, fuera. Victoria ajustada, ve. Baina mia bosteun diru irabazten dugu. Mira, es que diru... Fragaso, azten gara ondo. Ez que... Beitu gaztele hobetu. Eta gaztelo batzen badu, 60. Beste bizkatze bat gehiago ematen digu, baina hemen... Hau inbertsio gehiagoa da. Vale, armada wakatu. Listo. Bai, dirua batu. Bai. Buah, espateroak. Bigarren nivelera, chaval. Osa, bosgarren nivelera, que me diga. Eta orain hemen, beste gaztelo baitare, jo desako gu nivelaz. Hau segurazki atxera egingo dute, porque, hostia, el nivel bikaina, ¿qué? Vale. Buah, esta Fransekin hor lortzen dugu. Egoera mantentxa, chaval. Vale. Ez que se batu dira, sartu dizkiat hor bi agente, 3 agente, eta hori da, oza, niretzako, hori da, cebada total. Oza, bat, vale, bi, bueno, pero es que 3 ya, niretzako, cebada total. Vale, hor datoste bi armada, joder, baina bi armada ia oso, Baina katzera egiten dute, vale? Eta datoste... Baina datoste ona. Osa, vale, armada hau nahiko esperientzia ona dauka, pero...
Bai, bitxandetan bai egongo gara, oza, bai izango dugula hor bitxanda. Let us forge our fate. Lau. Eskaudein bat batera. Beitu, hau dago batean. Bathe in soul. Éxito, ole. Ba, la gente bat gutxiago. The nation calls. Eta gurean niveles igo du. Vale, hemen ez da... Vale, hemen, claro, pasatu dira ona orain, obviamente, osea, hor pizkadia kontrolatzen hasi da, eta gero bera egingo du. Baina, eske... Ba, eta hain datozte bi armada hor... Ben prestatu behar, ez dakit nola, baina... Ez dakit nola egingo dugu, baina... Bitxan da, bat beharko dute desembarkorako. Fijo, hori fijo esan dezaket. Orduan bitxan da... Hori biliko da, Snuke nahi... Betu bat alde egiten du. Vale, ba bai emango diguna denbora. Es que presento la bertan bost. Vale. Merinburgo dagoen defentsa ez da munduko berena, Osea, ez pentsa... Gutxenez, heldu gaitezke momentu batetan, arazoren batetan Merinburgora. ¿Qué dices? Zeuneko bost plus zeuneko bost? What do you require? What? Por donde etorri ona, Let me talk to the flock. eta desplegado. Zen eso zer egingo du, niku espero, baia. Vale. Eta, hau, ja, niretzen deltzen denean egin egongo da gaztelu hori. Vale. A ver, lortzen dugun gaztelu hori bukatzea haiek etorri baino lehen, porque primeran etorriko zegu gazteluaren defentsako tropa horiek. Hau zer gertatzen den. Armada bat hortik dator. Beste armada bat. Hor dago beste bat lurraratzeko zorian, eta hortik daude beste bi. Eske... Datorkigu gainera... Potoloa, Eso ez pentsa... Vale. Is it time?
saiatuko gara. Frakaso, bueno, lasai. Ni bile zigo duzu hori hona da, bale. Hau behar dugu, pero de ya. Hemen besta desplegatu dut, eske me cago en tal. Eta... primera etorriko ligukete, baina... Ingo dugu hau diru gehiago emango digula. Beldurtutan nago, gainera etorriko zaigu... Serio, Osa, mendatorkiguna, ojito, Eta hobez ez zitututxe, porque... Eske... Estela Franz eraman mongo nuke horla gora, eta... Apoio gisa, bigain esango litzateke. Buah. Gainera datorkiguna. Eta hor kauseko bi armada. Ostia. Horrein bai ezin dugula mugitu Franz. Kausos norbait barkatu, segundu bat. Ez dakit zer demonte egin nahi duten Groselen, baina Groselera doana ez dauka izena, Osea, benetan inotxuet. Oh my god. Vale, hau, akatuko dugu. Fallo, ¿qué me estás contando? ¿Qué dices? Fallo crítico, pero tú estás flipando, colega. Buah, mendikausa, hortik datorkigu aquí encima. Nola sartu dila hon arte miden gen matxakatu gabe, tio? Eta hauek ez dira arkaon, oza, bat bera bez, gainera. Está un poco más arriba, da igual, o sea... Why talk to you? The Grand Theogonists should declare you traitors and... Que no me trates de traidor y de hereje. Vale. Buah. Datorkiguna gainera, txagal. Igual, hemen pokat. Baina nire ez duten adurtzen da, nola ez duten besteak akatu edo. Osea, jende gehiago dago ni baino lehen. Buah, herri hori astu. Eta ustut jokoa blokatu egin dala. Ez? Asto netas, hau da... Babeste, osea, karroekin bakarrik... Karroekin tartilleriakin bakarrik... Babeste zina da. Hombre, nik uste nio gutxen ez zera egin alnuela, pero bueno. Ba, perdidas 3, osea, es de chiste. Esto es de chiste, colega. Bueno, igual orain Franzekin... Ba, eske beldur daukat... Bueno, beldur ez...
hor goian be, tela, gertatuko dana. Porque guztiak baldin eta badatoz aldi berean, naiz eta armada asko izan, Ostia, ez dira heltzen. Haiek bez. What does the Emperor bid? Into battle. Botxa. Zehatzen gara. Saiatuko gara. Abantail txikitxo bat dekogu. Ez dakit zer egin. Saiatuko gara egiten, Ia bezurde eskatekin matxatzen ditu eta beste beldurtzen dituen. Beste resultado bat izan daiteke gero eskenlezen eraso bat jasotzea eta armada likidatuta bukatzea eta guk erretiratu behar izatea. Gure lehenengo helburua zaldiekin da karru horiek karru hori erditetik kentzea, porque karruak egiten dute min asko. Ondo egiten badugu, ondo atera daitek. Nahiko zenbakien aldetik nahiko abantai asko dekogu eta. Vale? Gaina bere tropak esperientzia asko dekote, baina gutxi dira. Ordune arkeruek, ballesteroekin bizkat desgastatu alba ditugu gure kontra etorri baino lehen. Abantai polita izango dugu. Karruekin kontuz, Kontu handi zibili karruekin, porque min asko egin dezakete. Alabarderoak argi eta garbi kloletaz enkargatu barko dira. Argi eta garbi, gainera. Baina, bueno, eske lau armada erdetik entzea lau armada dira. Gero beste ideia bat izan daiteke Merimburgon erresistentzia prestatzen. Merimburgon arreziak dekugu eta arrezi horiek taktikoki abante ona emango digute. Vale. Eta haien errefortzuak batzuka gure albotik etorriko dira. Ez dakiten ezer datorren, albo honetatik. Txokiko ditugu pizkat hauek txarrenak direla. Alabardero pare batekin eta betako batekin. Guzti hau sartuko dugu batetan. Vale. Orrun, saldiak. Alde honetatik. Hauek hemen. Epa, ez latu nahiz teklas, por txerto. Vale. Zuek lerro principala. Ballesteroak sonatxe eta hauek
hemen, eta gero hauetako bat hemen, eta hauetako beste bat hemen, eta generala hemen atxean. No egiten zen... Zona goratzen hori nola egiten zen dena aurrera eramateko. Pero bueno. Orrun, ea lortzen dugun... Ideia da, ea harin lortzen dugun... alde bateko refortzu horiek akatzea... Claro, dena duten arabera. Zer dutenaren arabera. Vale. Karro batzu dekote, vale. Hauek, hauen kontra. Hauen kontra. Ai, ez, erratu naiz, joder. Hauek ez, kontxo. Hauek ona. Eta hauek ona. Bale, orduan, zuek honen kontra, zuek honen kontra, zuek honen kontra, zuek hau generala da. Hauen kontra. Vale, eta denek argita garbi korrikan. Zuen bazpa hauen kontra be golpea jateko. Vale, orduan, hauek hasi dira mugitzen. Lehenik eta ben ziurazki saiatuko dira batzen. Tropadanak. Ikusten hori da honen arazo. Hemendik birrerin lerroa. Vale. Hostia, ya si era magiekin, ¿qué me estás contando, tío? Vale, borduan. Alabarderoak honen bila. Zuek bi hauen bila. Zuek hiru hauen bila. Eta hauek? Ez ditu mugitu ondo, primeran. Oso inteligente naizelako. Ostia, dena hasi dira erretiratzen. Hau... txarto doa, Hau ez da izan ideia oso ona. Bueno, eta izestituko dira birkargak. Batzuk ona, beste batzuk ona, eta beste batzuk karroen bila.
karro hoia badago jakatuta. Hor laguntza behar dute, serio gainera. ¿Qué quieres que te diga? Es que... Vale, karroa, kendu du guarditik, primeran. Zenun da olertu nola da irabazten dioten, eske... Vale, ondo, hemen irabazten goaz, primeran. Generala. Generala minasko egingo gaitu. Generala botako dugu, porque... Apelotonamendu hau ona. Gure sardiak hor ondo daude. Hobeto hemendik. Vale. Alabardero hauek ona. Horkeak hor daude bere egiten. Ostia, arkeruak. Bas. Bueno, gutxen esan entendimendua dute. Ben pizka bat abantai irabazten dugun bitartean. En general, ia hilda dago. Eta zuk, ona. Vale. Generala ez utzi bizirik ateratzen. Osea, nipa. Nipa. Karroak kendu behar ditugu. Karroak arkeru salde horiek baino garrantzitsuagoak dira. Ben karga bat jasoko dugu hauena. Ez dakit nola paratu. Ez dugu zer paratzeko. Hauek, lo único, pero... Ez da munduko berena karga hori paratzeko. Adibidez, es que... txon, alabardero hauek. Txon, egon. Hauek, ona bota, alabardero horiek horra, hauek ona... Vale, hobeto. Eta hemen zeran dago gauza. Ostia. Arkeru pobreak. Ona etorri, porque es que digan hor laguntzari hor hobeto da torkio. Vale, Vale. General hau akatu, bai edo bai, porque... Vale, primeran. Vale, ondo. Gure esaldiak. Nondik ditut batzuk hemen, eta ez dakor... Men karga bat. Zoetako bat. Bueno, bi hobeto. Ona. Txoin, ez, zuk ona laguntzera. Zuk ona, eta generala... hemendik mantendu momentuz. Ona, igual generala B hemen. Arkeruak posesioen dituko ditugu hemendik. Eta hemen behian... Bueno, hau nahiko galduta dago. Baina, gutxenez... Mina egin diegu hemen.
Hobekoa galduta dago, guztiz. Baina, gutxenez hor minuta utzi ditugu. Hauen bila, Juan. Txonez, oberena Torroren bila joatea, zuek ona eta zuek ona. Vale, zaldi batzuk erretiratzen ari dira. Vale, bai, eta zuek ona, hauen kontra adibidez. Hemenik, ja, dida, hemen zegoen general ez dakit nola joan den. Baina, bueno, haien generala gutxienez sakatu dugu. Zuek ona. Keloak hor jipoitzen, bale. Zuek etorri ona. Zuek ona be. Bale, horra atxetik ja erretiratu dira. Bale, karruak ja ez dituzte. Orduan zuek biok. Ona etorri. Baina ja. Hemendik kokatu, azteko. Jamen geratzen zaiena gutxi gora bera honekin egin dezakegu eta zuek ostia, hor datoz, hor bueltan datoz. Ona karga. Eta zuk bale, hau erretiratzen dira primeran. Ez dakit oso nola egin, Honen karga gelditu, porque bestela hor doa generala. Patagan! Hor gelditu diogu karga, primeran. Ez que bere arkeru saldiak dira, benetan... Hemen dago, beste, ez, bale, unitate normal bat da hori. Bale, orduan zuek hauei eta zuek hauei. Orain despistatuta daulera. Ez dakit ez da nun dauden hauek, pero bueno. Neko justo goaz, baina ondo, polita gertatzen ari da burruka hau. Ni esperientzia galanta gauz irabazten. Ona egin karga adibidez. Tortik tol batzuk datoz. Vale, hemen aliketa lehen una unidad ha sido eliminada. Uste dut lehen zuarren eta hauek erretiratzen dira. Bueno, lan bikain egin dute hauek egia esan da, Enkarga bat atzetik.
Eta guzti hau daude aguantatzen generalik gabe, kontuan izan, osea... Uf, alabardero horiek beharko... Eske ez dakit ez da nun dauden... Bai, hemen ditugu alabardero batzuk. Bale, alabardero hauek... Ona etorri... Hauetako bat, karga egin ostean... Ona itxuli... Hor aguantau lerroa, me cago en tal. Hauei. Hauei. Venga. Hemen dator arrazoa. Me cago en tal. Zueko, na. Venga. Ostia, generala bakarrik dago hemen burrukatzen, que me está... Ah, ez. Orain, irurok. Ona. Txoin, hauei. Venga. Gogor da bilau, oso gogor da bilau. Baina denek itzultzen ari dira. Gurak hor... Galtzen gabiltz, bestela kargatu berriz eta listo. Osea, ez da beste misterio larririk. Ona. Bai, esteroak ondo dabiltz lanean, Egia esan da. Osa da, haien arkeriak eta arkendu behar ditugu, porque bestela... Sufritzen gabiltz gainera, haien arkeruen gatik. Ostia, generala. Generala ezin da retiratu. Generala retiratzen bada, akabo. Listo, saiatuko gara autorresoluzioarekin, porque hau be, ja, nahiko galduta dago. Ostia, erretiratzen da gure generala, ja. No me lo puedo creer, tío. Ezin dut sinestu. Egin duten lan bikainak ezin dut sinestu etatzen ari dena, tío. Izan den burruka bikainarekin ja, segun egingo dugu karga bat egingo dugu, porque hau ezin da gertatu, porque neko arazoa izan daiteke. Eta torkiguna hor. Edo espatera hauek uzultzen dira burrukara, edo neko fastidatuta gaude. Boa, tío. Carro, es que Carro, el señor enemigo ha muerto. ¡Orain!
No te lo crees ni tú. Lehen akatu dugu general bat. Trolak izango dira. Arazo larriena. Buah. Nos comen con patatas. Teneiko burruka berdindu izan da, orokorrean. Ya está, generalekin erretiratuta, listo. Eta bikosten ginen, gainera. Ez que, kausaren armadak, ingo duguna da, kargatu eta saiatuko gara automatikoan. Burruka polita izan da baita ere, hau ikusteko. Nahiko polita. Igual errore izan da banatzea, baliteke. Saiatu behar ginen zeo zer egiten. Espero nuen bestek irabaztea. Azkenean ez da izan. Alandare, kendu diegu gutxienez, armada bi igual. Lehen guarrak bez ditut oso ondo erabili. Osea, bai, erabili ditut ondo, karruen kargaketa bar saiesteko, nahiko ondo egin dutela hor lana, eta hori egia da, hor nahiko ondo egin dute lana, ezin dute kontrako esan. Baina, dagoena da. Haien esperientziak ben nahiko potenteak dira. Alandare, porque derrota valerosa eman digu. Kargatuko dut eta saiatuko naiz autorresoluziaren bidez konpontzen. Neu saiatu naiz, eta ikusi duzuenez, komplikatu egon da. Nik ez dakit zin momentutan akatu, oza, nire hasieran akatu dugu general bat. Oza, nik ulertzen dut armada bakoitze bera generala izatea, baina guk hasieran general bat akatu dugu. Oza, ez pentsa, general bat gutxienez akatu dugu. Hori fijo. Bat edo bi esango nuke fijo akatu ditugula. Espatariak beho ondo egin dute, jan egin dute, oza, azken, espatariak beha atxan utzi egin ditut nahi gabean, jan egin dute karro baten karga, azkenean oberenak zelako igual karga hori saiesteko edo jateko. Horbe espatariak mina sufritu egin dute. Handare kargatuko dut eta saietuko gara berriz egiten burruka hau. Egiten ez, autorresoluzioarekin dira konpontzen dugun. Asesina para corne. Pero que blasfemia. Beito, kendu diegu general bat fijo. Hau, kendu dugu erritik fijo. Beitu, hau be, kendu diogu. Osea, bi seguro kendu dizkiogula. Baina, hombre. Ingo dugu kargar. Aurreko txanda. Bai, lasai. Eta bitartan nua urpizka baten bila eta txizagura nagoelarekin be. Kargatzen duen bitartan, karga luzeak denez.
Beitu, justo. Justo. Justo txandapasa egiteko. Porque... araño ez gara heltzen. Que ba, ez que onarte luko bagina eta hauek akatu alizan bagenu. Edo hauek. Ez que... ez gara heltzen. Bueno, a ver... Bai, The Nation Calls eta dekogun arazo potoloa be. Eta horkaban hortik dator. Ostia, Winsmut, astorik dut Winsmut. Me cago en tal Winsmut. Eraman nuen Karl Franz gora eta Winsmut defendatu. Me cago en tal, astorik dut. Cago en sos. Bueno. Ba, ese bez. Hor gratoko da, Winsmut, astuta. Agur, Winsmut. Sayonara. Eta garbi galduta dago. Irubaja. Tristea da irubaja garri jasotzea. Eta, orain jazugu egurra produzitzen. Bueno, egurra da. Hor dago beste armada bat gure lurretara datorrela. Aldorfen ondotik. Teorian kaosa horrelako lurralde normaletan min jaso beharko luke. Ez banabil txarto, baina. Bretoniara da. ¿Qué dices? Igual. Marienburgo es que Marienburgoko defentsa ez da batere ona, naiz eta bueno, que ba, es que ez da batere ona, zer eta tor. Larritzen dago egoera guztia. Es que Marienburgon, a ver, Marienburgoko abantaia da arresi on bat dekogula. Eta Marienburgora badatoz, zin dute karroak elabiri arrezia dela eta. Horrek edesa... Ez que igual Grossel sakrifikatu behar dut orain txedertan, Grossel sakrifikatuko dugu, porque Marienburgon defendatxa hobeto da. Gero Inhard eta baria defentsa gehiago dauka. Eta aia bakarrik igual egin aldute asko. Morterak dituzte eta dana. Orduan horrez honetazu bat dago. Esa da heltzen. Joder, noko berrogeia, chaval. Honak harriko dut hau, ea zer egiten duten. Konfraz, eske me matxina izategotan gau behiz be. Buah. Oso komplikatuta dago, moi dago,
Beste partetan, claro, normalki jolastuta. Hostia, setiora datoz, Bueno, bi armada horiek nahiko ondo, hauek nahiko ondo egingo dugu, porque... Aldorfeko defentsa da, vale? Osea, Aldorf da, vale? Ditugu bestogei soldadu gehiago hor sartuta, morteroekin eta dana. Ez da ezer gutxi hor dagoena. Vale, Marienburgo, bai, justo, uste non bezala. Eta Grosel desagertuko da. Grosel sakrifikatuko dugu, baina Marienburgo defentsa egingo dugu. Orduan, Marienburgora jausten doan gauza guztia ziurazki saiesteko dugu. Grosel sakrifikatu dugu, baina bata estaren truke. Orduan, ziurazki ja, Marienburgon, hor, pum, va a ser como el mulo del norte de Juego de Tronos, o el plan, bata estar en contra. Eta azkenean hori merezu. Gero ja aurrerago saiatuko Aldof, ja, badakit. Adibidez, hemen, hau en kontra. Galtzekoak ematen digu. Baina Marienburgo... bueno, eutxiko digu aiei erasotzen, porque aiek egin behar dituzte... Hostia, paladines. Engendroak dira... Vale, hau defendatuta dago, ondo. Akatu, fuera. Hau. Fuera. Kausaren armada bat kenduta. Fuera. Hau. Eta neutxeko digu aiei arazotzen. Behar dute minimo txanda bat egiteko ariete bat. Orduan, gero saietuko dira erasotzen suposatzen dut. Ariete bat edo pizkatxo bat gehiago egiten dutenean. Vale. Hostia, Karroburgo. Galduta dago, ez nahi zutletaz konturatu. Bueno, berdin du. Aldorfen defendatuko dugu. Azkenean muralla horiek defentsa emango digute eta hori da behar duguna. Bitu, erretiratu egiten dira, kabroiak. Armadori hor dago. Armadori kendu aldugu erditik orain, Franzekin. Fuera. Zu, acá. Vale, fuera. Primeran. Kausaren beste armada bat gutxiago. Líder de hombres, tamaño de obra 25, asistencia de proyectiles 10.
Zure esken nahi izango dau armada hau etortzea. Praise Sigmar. Ez dakit zer egin. Ez que, a ver, gaztelua zuzenan zetiatzen badigute, irabaztekoak ditugu nahiko ondo. Ditugulako gutxienez bost ballestero, infanteria nahiko 8, eta karroak, hauek etortzekotan karroak, harrera bat ireki arte ezin izango dute zer egin. Osa da, diru arazoa dekogula, orentxe bertan. Bueno, kausa alde horretatik pizka bat atxeratu ditugu. Hori primeran, bi armadak kendu dizkiogu, erditik. Eta hortik beste bat dago. Claro, suposatzen nuen, eta orain bai erasoko ditugutela, ezta? Eta sopesatzen dago gutxien ez makina. Azaltago nire azte exito, que cabrón. Vale, ona etorri. Hemen dago armada hau. Summon the Electricounts. Do not displease me. War calls. Ateratzea, bide zabal batera ateratzea ez da ideia oso ona. Jo, gaina dituzte zaldiak dira distantzian. Gekarroak eta ogroak. Prolak. Beste, 3 eta bat 4, eta gero 6 troll. Gero bere infanteria orokorren ez da txarra, guk alabardero nahikotxe ditugu. Dago en martxar, egon. Ostia, eski hau ojito, egon. Vale, orain hobeto. Ez dut neukan, generala gainera ez dauka nivel asko. Hormonen ez dauka izango ez habilitateak, ez magirik, ez... Hau bai! Kampaina. Eguna da, gorde. Eta saiatuko gara defendatzen. Saiatuko gara. Ja, zeo zer. Beitu horze polita toki hiru etxetxo horiek hor defendatzeko. Horretarako haiek eraso behar dute. Beste eguneko hiru etxetxoak dira horiek. Gainera mendria, nahiz eta nahiko aldapagora suabea izan, gainera aldapagora joan behar gara. Fikaz kontra infanteria, ja. Korazoi eskudado, horregatik dira nahiko ondo kargak jateko. Zenbakien aldetik uste dute abalte dekogula. Eske... Piskat komplikatua dago, Franz bezala izango bagenu pizkat espatero baten bat gehiago, igual errezago izango litzateke. Hemen dekogu hombres narmaz dituguna nahiko nivel egokia dekote, eta pena ematen du desaprobetxatzea nivel horiek. Are gehiago hien nivelak ez direlako guk, gainera nivel esperientziaren abantaia dekogu. Así que a ver zerretatzen den. Oraingokoan.
Marenburgo defendatzen. Printzipioz ezin gara hemen defendatu guk erasotzen gaudelako. Orduan, a ber. Zuek hemen. Zuek hemen. Vale. Bi hemen. Eskada gutxiago. Hau hemen. Hau hemen. Eta zuek hiru. Berdin dau. Ba, hemendik adibidez. Oh, erasora datoz? Hobeto ordun. Vale. Bigarren lerro bat egingo dugu hauekin izango dena. Amen. Bez, ez dauka zentzua hau egitea. Zer gertatu da? Ue. Ah, no, incorrecto. Vale, bat-batean medio joan da ez dakiz zergatik. Youtuberen movida raro hor, bat-batekoa. Ez dit eman FPS galera. Vale, Youtuberen gauza raroren bat. Betiko lez Youtube da. Igual top asko delako da baten eta, claro, lan extra. Hori. Epa, jode, erratu naiz, kontxo. Zuekona eta horri printzipioz. Balik eta lehen, nahiko distantxera zaudetelako. Hor datoz. Arkeriekin infanteriak eta lehen kendu barko ditugu. Egon. Bat horra eta bestea bestera. Eta alanda ere bat jan egingo dugu. Ezin dugulako zer egin. Vale. Alabarderoekin behar bada. Ostia. Hori gustatzen zait For France entzutea. Eske haien armada printzipala tolak dira, orduan ezin dut bez asko zere gehiago egin. Eta orain zuek denok hemendik kokatu eta zuek bio hemen bigarren lerroan adibidez. Eta bere generalen bila. Ostia, ze karga da hori, zoazte ibiltzen, txo! Eta hauekon arte torriko dira.
Sí, yo al de ellos. Ahí en general, lotzen dugun, ahí en general akatzea. Hostia. Jarri behar dut lan, porque es que azkenean bestela ezin dute... Naiz enteratzen zertaz gertatzen den. Ez que azkenean bestela ez naiz enteratzen zer gertatzen den, Osea, benetan diot. Vale. Vale, armada hau ia desmoralizatu dugu, ondo. Zaldi hau non daude. Mina egin diete bai. Pena merezi izan da gutxienez. Armada bat nahiko harin kendu dugu erditik. Orduan. Hau sakrifizio nahiko potoloa da, baina eske oraindik ez dira heldu besteak eta hau honekin akatzen daude, amaitzen daude. Honena da haiek nekatuta daudela eta guk aktiboa gaudela. Hori primeran dator gure alde gainera. Ostia, hauek erreteatu dira. Aka. Karga hori. Kauen tal. Haueko lehendik heltzen ari dira. Labordero haueko ona. Ja. Hor karga horren kontra. Vale, hemen nahiko ondo goaz. Vale, nahiko ondo doa, Nahiko ondo doa. Gainera hauek heltzen ari dira. Peskat defentsan mantenduko ditugu. Haueko lan. Zebatzen ari dira. Bale, karro hori deus estatu dugu. Kobarde, estos guerreros huyen. Que huyan. Men da Gloria. Bale, saldi batzu ditugu hemen. Oh, general honen kontra, ja! General hori kendu behar dugu erditik. Lehen bailen, venga. Zuek denok, ona. Hor laguntzera. De ja. Zuek be, honen bila. Vale, ona. Atzetik karga ingo digutelako. General hau akatu behar dugu, pero ja. Buah, arkeru pobreak. Atera espatak. Pero de ya. Vale. Vale, generala. Vale, ondo, generala akatu dugu. Hauei karga. Subioko ona. Vale, haie generala gabe, ja.
Ona. Bale, ondo doa. Eta salde hauek hortik galduta. Ezer dago burrukatzen aiena. Ez retiratzen daude trolak, bale. Puntu honetan saldiena ikusita, bale, egingo duguna da arkeruagek hauen kontra. Ja, así de buenas a primeras. Eta beste prestatu bestaldetik etorreko dilerako. Vale, generala ona momentuz. Eta beste guztia, hemen dagoen guztia, generala izan ezik hauen kontra. Printzipioz hori. Neko defentsa epikoa izaten ari da, Gainera oraindik neko fresko ditugu. Ez ditugulako erabili oraindik. Ostion. Karroiek itzultzen ari dira. Vale, ez, ondo. Vale, uste nahi digute Links guarde eskuadra hori, unitate hori bordau. Vale, ondo doa, Vale, arkeru unitate hori pikutara. Vale, korrigarik ez egin. Ez du merezi. Hauek kenduta eta hauek hartuta birregin lerroa. Hor datoztelako, osea, hor datoz, holanda gauza. Lens guarrak utzi digute hor makeatuta. Vale, zuek flanko honetan geratu, hemendik iturtzen badira. Eta gero nahiko fresko ditugunak dira hauek. Ingo duguna da, hauek hemendik birkokatu. Eta arkeru hauekin hemen birkokatu. Vale, zuek hemen kokatu. Zuek hauen bila. Zuek behona. Zuek biotona. Venga, ondo doa gauza bakarrik ja, hauek eratzen zaie. Eta mendik itzultzen zaiona, klaro. Hor dago. Zuek hauen kontra karga. Eta zuek hemen lagun. Erreteratuko direla, ziken nada. Hemen lagundu. Eta hoi aia badago eginda. Ona. Arkeru hauek. Txuen, hemen nahiko nazte urrastelko gula. Arkeru hauek, hemen kokatu. Eta hauek ona bota, adibidez. Hauek horregatu momentuz eskantzatzen, eta generala hemendik orain inguda, hemendik egongo delako. Arrapatzen dizkigute, argi eta garbi. Ez, gutxi falta izan da. Vale, hor datoz hauek dira geratzen diren azkenengoak, Ez
fiatu inoiz aietaz, porque batzutan nese eta akabatuta emon. Vale, hemen ja akabatuta guztiekin. Honetor jarri lan peskat diagonalean. Bada espada. Vale, listo. Listo. ¡Ole! Alaco victoria, chavales. Alaco victoria. Jasan dezatela min pizkatxo bat gehiago. General bat akatu dugu. Bi armadak ziurazki zuntxituta geratuko dira. Hauek esperientzia ego dute. Osea, ezin dut burruka politagoa utzi ja historian. Ezin dut burruka politagoa utzi historian. Gogorra! Nahi duzuen guztia, baina polita. Gogorra esan delako, Guztiz gogorra, baina egin diegun, orain txertan egin diegun mina, bikaina. Orain gauza da, pizkat alik eta lehen errekuperatzea bajak. Argita garbi. Ez badugu igual unitateren bat galdu. Alan bada eta espateroena bada, osea, espateroak. Jarriko ditugu bi eskukoak, eta listo. YouTube eman didan arazora, justo segundu bat izan da arazoa, izan da burruka garratzerako eta abar soldado guztiekin. Baina, bueno, den da ondo doa. Orain uste dut utzi dugula ia, como en plan de, hostia, zer egingo dut orain. Von Aldorf, ole, abisen polita, Von Aldorf. Vale, burruka bikaina, laguno, burruka bikaina. Burruka bikaina izan da bau. Ikusten nola, merezi zuen pizka bat herri hori sakrifikatzea, azken finean, ondo torri zaigu. Guk defendatzeko guzti hau. Gainera baita ere, generara galdu dute harin, gainera generara esperimentza gabeko genero bat zuten, eta nahiko ondo zehaztu dugu karroen kargak. Eta hori guzti hori nabaritu izan da harin. Buah, hori bai, esperientzia dago irabazten armada hau, primeran. Primeran, gainera, holan, beste armadak datuzten erritmoan, hobeto guretzat, esperientzia gehiago eta hori, haien kontra aurre egiteko askoz errezago. Victoria honekin geratzen gara. Beto, dirua eta dan eman digute. Eta egingo duguna akatu edo saldu. Liderazgo 4. Toren igual bai, egin dezakeguna da gutxenez hauek akatu. Akatzen bukatu, baina. Beto, bunitatu galdu dugu, así que ondo. Bi. Bueno, ez da arazo larrea. Besteak akatu algen dituen. Bueno, berdin du. Pena da ezin dugula Merinburgoko gaztelu hobetu. Ez ditugulako bez esenteak, bale, hau hobetuko dugu. Eta hauei emango diegu... Hostia, ez daude... Ai, ama... Jo, maizke berrunda maikabe... Hauetako bat eta hauetako bat. Adibidez. Vale, Merinburgo defendatuta. Vale, Karl Franz ezin da mugitu txanda honetan. Vale,
pegatuko dutena ondo doala, osea hor ondo doala esaten, baina, bueno, hemen zuek eta bar, komentario momentuz ez didazu ezer esan, eta hemenik analitika ondo doala dana eta bar, bai, primeran. Vale. Venga, ba, upo, latu naz, barkatu, hori da. Ba, bi burruka... Esta persona tiene un punto de habilidad sin asignar. Pegaso Imperial. Aldatuko dugu montura, hombre. The nation calls. Pegaso Imperial, bai, jartzen zaio, hori usten duen, jartzen zitzaiola automatikoki. Vale, txanda pasa. Asko eman dugu, hiru lurralde sakrifikatu ditugu, baina ondo atera da gauza. Vale, beste hortik doa, eta gure lurralde, vale, Grunburgora joango da. Ostia. Ez nintzen gogoratzen horretaz. Ez nintzen gogoratzen. Eta hor datoz bueltan. Bale, orain okupatzen gara hor guzti horretaz. Nik uste dut, honek ona Grunburgora etorri nahi duela. Grunburgo neko defentsa hona dago, baina nik uste dut ez dela soberan. Pick up the pace. Ready. Perlazo conseguido político, orden público es una cagada. Eta hemen... Asinine mortal. Do not displease me. Attack! Vale, galduko ditugu soldaduak, baina... Egingo dugu. Osea, hobeto orain, bestek etorri baino lehenago. Porque hauek etortzen badira, ja, akabo. To the provinces. Eta orain da, alde bat edo bestea. Edo biak, alba dugu biak hobeto. Hau, fuera. To battle. Fuera. Tropa asko galtzen dago, badakit. Badakit lepo asko galtzen dabilela. Let us move. Baina... That will incur my wrath. Atxara egingo dugu, bai. Momentuz, bai. Ja, espaterak ezin ditugu erreklutatu ez ditugulako hemen, ez dugulako hemen bestea. Berden bestea. Orduan hemen logikoena da... Olga reklutar... Eske ezin... Eske... Ah... A ver, defentsaz izango dugu defentsare, herriaren defentsare, osea que... Vale, hor, momentuz hor. Gogor da bilau, Gogor, baina ondo ateratzen gabiltz aurrera. Suposatzen dute hauek Grunburgo erasoko dutela. Hau dira, engendroak dira, kausarekin jolasten baduzu engendroak, GG wellplayaz, unitate oso bestia eta ona dira. Suposatzen du besteak itxarango dutela, hor beste armada hori etortzera, eta hori niri pizka denbora emango dit nola baitean.
Ah, bai, zuzenen erosotzen didate, bale. Fervor beliko. Liderazgoa behar dugu oraintxe bertan, osea... In the name of Magnus, the nation calls. Venga. Raise your Armada hau da, osea, Karl Franzen armada da. ¡Hostia! Galtzeko ematen digu! ¿Qué me estás contando? Ba, Grunburgon geratuko gara defendatzen. step to it. Hostia. Summon the Elector Counts. Horrek arritzen da oraintxe bertan, Bring me to my men. I will marshal the men. Ulrich's will. Hostia! Espatero horiek galdu ditugu, que mal! Fuera. Hostia, espatera galdu ditugu. Pegasen peiar egoko diogu. Piba no ditu egiten dira espateroak. Baina, bueno, lan bikaina egin da, Oso ondo gauz aguantatzen. Armango diogu. Eta, Arkaon dabil hemendik. Arkaon dabil hemendik. Prest niri bera sotzeko nik uste dut. Suerte Grunburgon defentsa hona dekogula. Eta kausaren movida guztia nire txate izan da azkenean. Baitu horrela sotzen digu. Arkaon urbilduko da? Edo ez da urbilduko? Ez da urbilduko. Beldurti utza da. Vale. Eta Marenburgo oso ondo gabiz defendatzen. Oso ondo. ¡Hombre! Alianza defensiva. Pues ya estás tardando a hacer algo contra el caos, tío. Me estoy comiendo yo aquí un patatas todo. Colega. Hor llegado datos. Vale. Beste galtzera egiten dute. Vale, ordun. Tesoro -1000, tributo. Orden pública +4. Ve, ondo de torkigu, así que ez dute esetxe esango. Venga, voy fuera. Ba, es que igual merezi du akatzen bukaltzea. Ez que gauza da, kantzen baditut eta erasotzen badu duanarekin, igual ez dakit kapaz izan naizen hau akatzeko. Utziko diegu, porque ez dute arriskatu nahi, eta Grunburgo... Argi eta argi Grunburgon dekon defentsarekin. Hau, pikutara doa. Eta... Mia zazpireun. Liderazgoa nahiko ondo dekogunez momentuz. Hau ingo dugu dirutxo bat ez la irabazteko. Eta... Gatzen segunarekin armada hau matxakatuko dugu. Vale, ondo. Badakit burruka gainenak automatikokin agora resolbitzen, baina... Gusten duzunez nahiko komplikatuak dira burruka hauek. Vale, Franz igo du niveles. Mantener la formación.
Eta ja, saldio behagoak hori bai egin dezakegula hau. Edo, egingo dugu behiratzeko ea zelan doan hau, hauek peina reklutatuta egan nola garatzen segun armada hori. Egin dezakeguna da, bai, alabarderoak. Ezin dugu goikoak direlako, be. Vale. Vale, bordune, zebe. Epa. Zer, hori pizkat posago zaudeten nirekin? Edo zer? Welcome, my countrymen. Orain bai, ¿está? Ahora que me he cepillado ya todo el caos. Welcome, my countrymen. No dute. Ez que ez dakit benetan interesan zari da hor konfederazioa batzea. Imperiora batzea, orain txertu. Ez que, bai, berarmedaketan hau traspasatzen zaizkit, baina... Join. Approach us, friend, and make your offer. Hau que se bez. Aguantatuko dugu oraindik. Porque badakite... Ze... Fiable inquebrantable ya, pero... Es que ez dekotes, igual, bai, probentxa bat dekote, mendaukat kamera, probentxa bat dekote, gutxienez, eta hor dabileze aguantatzen. Welcome, my countrymen. Eta guzti hau dago... Propietarios reinos fronterizos. ¿Me estás contando, tío? Deliver your message. Reino fronterizoak onarte heldu dira? ¿Qué me estás contando, chaval? Hostia. A ver, txanda pasa. Kaosaren beste armada badator hortik, itxazotik. Horrelako, olatu batek hilko nau. I hold Galmaraz. You may bow. Pacto de agresión me dan 200, vale, bai. Orius Kislev. Alianza militar, venga. Tenen hauek datoz. Eta bestak alde egiten dute, vale. Vale. Horrengo kotxan da neltzen dira, bai. Abitu? Ez nekin nahu neukala. Ostia. Eta hauek onarte heldu dira? Nola dagoen gauza, ez? Eta arkaun jauna non dago? Arkaun jauna... Igual de...
Non dago Arkaon? Arkaon akatu dugu eta ez naiz konturatu. Ba, Arkaon akatu egin badugu. Guerreros del Caos. Ja, baina ez da gertzen mapan. Aie, baia. Por nire ingo duguna da, igual pizkatz hasiko gara ja birra egiten erritxo hauek. Ez dut da korrupzio nahiko altu dagoela. Txanda pasa, ez dago beste zer egiterik momentuz. Eta sortxia, darmagu hemen 3 ordu, ja, Eta nahiko interesante dabil partida hau egia esan da. Nahiko interesante. Hor geratu da. Igual ematen digu justo horreltzeko eta desoestatzeko armada hori. Ez dakite. Retiratu egiten dira, ondo. Atzera egiten dute, ikusi dute ja gauza ez da goela gine erraza, ez da? Hostia, desgasta jasotzen dugu, baina bueno. Hostia. Guerreros del Caos, armas a 2 manos. Nada. Hostia, ez gara heltzen. Hostia puta. Fallo larria izan da. Hostia, eta bestean ez dugu reklutatu. Me cago en tal. Hori da Arkaon, ziur. Pero mañana Aldorf era Juan, pedazo de loco. Cho. Hay que ser tonto, Beto Bretaña ya beto dabil ni begin be. Hombre, egin dudan guztiaren ostean. Como pa no. Porque las hostias que me he comido al guztiak atxera egiteko, osea, pikainekoak izan dira, Joder. Hostia. Errore larria egin dute hemen, Gutxienez defentsa bikaina dago Aldorfen. Hiru. Adibidez. Boa, ze kagada egin dudan, txabal. Eta ez dut uste Franz helduko denik, Your king sends brave men to approach me.
this Hexenstag. Vale. Hau gutxenez atxera egin dute, así que Berimburgoko gunea pixka eta salbo dabil oraintxe bertan. Eta Aldorf setiatzen dabilz. Unos campeones. Is it time? Es que... Onwards! Fight for our nation. Into battle! Irabaztekoak ditugu. Automatiko? Ergeren defentsarekin bakarrik, Ez que morteroak... Araz izango litzateke bere artilleria, printzipioz. Aldorfeko burruka egingo dugu. Eta Aldorfeko defentsa ostean... Irabaztekoak ditugu, Egingo dugu Aldorfeko defentsa eta burruka honen ostean utxiko dugu, ja. Holane Aldorfeko defentsarekin, guztiok posik. Espero dut mortero horiek haien artilleria altzea. Gainera, haiek... artilleria dute, ez badute derasot da, ez dutela egiten arieteren bat edo. Eta guk... infanteria nahiko ona deko, gaina fusila asko. Horre los vamos a coser a balazos. Eta gero deko un tanque de vapor. Vaporezko tankeak ez ezkita asko gustatzen. Hostia, mañana en campo abierto. Hostia. Ez naiz horretaz kontuatu, bueno. Hostia, ojito, igual automatiko eman behar duen, Hore, konturatzen ari naizera. En fin. Deko lehen zorrak eta ditugu demigrifoak, be. Bai, demigrifoekin, ojito. Parece capaces de detener en seco al enemigo. Beldurra ematen dauena da bere infanteria. Bere infanteria da benetan mingarria izango da bere infanteria. Eta gaina ekoste... Eficaz contra infanteria. Ona da jakitea. Eta bere artilleria alik eta lehen kendu dezakegun gure artilleriarekin. Horrek ja bakarrik horrek abantai asko emango digulako. Ostia. Vale. Ze musika epikoa jartzen diguten. Demigrifoak ez badituzu ikusi, hemen dituzu, oso super politak dira. Corazaos, tío, egin hila de Dios. Beitu, vaporezko tankea. Raroa da. Baina, bueno. Morteroak. Morteroen alkanz... Ostia, arrapatzen diego, ezta? Hemen de jarrita... Haien artilleria gutxigatik. Pizkata horrela jarri berko genituzke. Vale. Hor? Osea, izango da azkenean... Barona da gure mosketeak nahiko iaia zieratik ondo rapatzen dutelako besteak. Torri gustoko daukat. Zuek. Atzean. Gatetan paporezko tankea.
hauek hemen. Hau da, generalen unitatea, eta gero demigrifoak hemendik, eta hauek hemendik. Vale. Zokazteko ona. Zuek ona bakit artilleria bat falta zaidala, automatikoki erortzen dugun artilleriarekin nahikotxo mindu. Bueno, haritxartan bizkat horrado artilleria. Bai, gure artilleria benetan bikaina egiten dau. Eta osa da gutxienez demigrifo batzuekin edo saldi batzuekin eta bestak aurrekoei adibidez. Gauza da mintzea. Alan edolan, baina mintzea. Vale. Ostia, egin digute mina hemen, saldiei. Artilleria da, beti bezala. Mina egin behar dute. Galtzen dugun haien artilleria kentzea. Vale, ondo. Bere artilleria ben kenduta, ja... Esko zero beto, Grazian egiten duten demigrifoak kargare... Oh! Eman dioten hostia. Tumba. Hemen lagundu. Baina, ja. Ja, gure... Ostia, eman digute hor. Min bikaina, Ia gure arabarderoen... Arkanzean daude. Bueno, haien infanteriak asko zero behagoak dira, hori argi izan. Baina, orain bezuzko armekin. Oh, generala. Zuka hauei. Bala, haien artilleria ja deusestatuta dago. Bale, artilleriarekin kenduta be, ja nahikotxo egiten dugu, Hau da, Aldorfen defentsa, lagunok. Orain dator, pizkat igual... Bale, zuko na, etorri atzetik karga bat egitera edo.
Eso que viene en carga bat. Están atacando a nuestro señor. Y ya, pero antes... No puedo hacer más, vale. Eta artilleriak... Tirokatu ona. Eta bestea ona. Gainera geldo daude, así que hobeto. Buah, es que... Pero general akatuta... Bikain izango litzateke. Zuetako bat... Ona. Eta ustut, ez dakit akatu dugun edo ez, baina... Toma, ostion. Bai, ustut bai akatu dugula, hasi direlako bizkat erretiroan. Vale, ondo da, Altdorfen defentsa. Ja, egin infanteria bizkat desagertuta. Kainoia izango, artilleria izango diogu tiro gelditzea. Zuek espatak atera, honen kontra aurre egiteko. Hor dator saldien karga. Vale, oso ondo defentsa ona dugu bikaina Altdorfen. Kausa, primeran akatu ditugu, nesetan nire errore taktiko txikitxo hori. Eta hau badago ia. Ja, hor general nahiko ondo utzi digu lehen guk akatzeko. Pum! Fusilada padre. Zuek hau en kontra. Eta zuek hau en kontra, adibidez. Oraindik infanteria hor dabil, Ez pentsa. Eske hau, kantxarra da hori. Ona. Baitu saldi horiek hor, ara joaten. Gainera zuen laguntza hemen behar dugu. Pam! Ma, tiro egin! Kauen tal. Hor fusilamendu lerroa dugu hor. Hostia, general retiratzen dabil. ¿Qué dices? Ona karga. Hostia. Neko arazo larriarekin gabil orduan. Hauek itzuli ona. Hauek erretiratzen dira. Hemen lagundu, porque hemen deko kriston liada bat.
Quema ropa. Eso me falta. Hostia. Bakarrik faltatuko ditzaidake orain burruka galtzea. Irebazita zegoenean, tío. Venga, zer gertatu da, irabazita zegoen, no fastidies. Tío, venga, ¿qué puta moral tienen estos? Mendik, se moral de kota, hecho. No te litekau posible. O sea, Nora de Montre. No, he dado en contra. Es que es Takin, no la de Montre. Guerrero del caos con alabardas. No la de Montre de orain nagugaltzen, tío. A ver, de la posible, cho. Están hechos polvo, bañera. Venga. O sea, no la da posible irabazita zehozer bat batean horrelako buelta bate batean. O sea, irabaztera goaz, baina hiper mega justo, O sea, ez pentsa... Bitagope, itxuli dira. Bateria fusiak eta kokatu hemendik. Adibidez. La victoria está a nuestro alcance. Ia vuelta eman duen ostean. Kauen die. Ia galtzen dugula. Vale, venga. Venga, badagoela. Eta hori generala akatu dugula aspaldi, O sea... Txiko digu pizka bat trope hor pipa ja errematatzen haien tropa, porque holan pizkatxo batzuk gutxiago da berdin dago.
Iaia usten dut galtzen genuela, defentsa hau. Iaia usten nuen galtzen genuela, txabal. Egin diegun bai, eta hori generara iaia zeratik kendu dugula erditik, osea... Bueno, gutxenez, ez eta pare bat karro salbatu egin zeizkien, almada gehiena deus estatu diegu. Defentsa bikaina, hori bai, defentsa bikaina. Bikainekoa, bikain konpertatu egin dira soldado guztiak. Artilleria be egin dien mina hortik bikain. Izan da hor klabe bat neko ona, eta hori haien artilleriarekin mosketero ditzen diete. Hauetako bat kendu digutela hasieratik praktikoki haien artilleriarekin gure zielako harrapatzen. Ez dago bat ere txarto. Aldorfen defentsa altxamar gora. Bikain. Kargatzen behitu. Gainera, vaporezko tankea zazpigarren nivelera igo da. Kojonudo hori, osea... Eta salbatu egin gara, nik uste dut, vaporezko tankeari eske, porque egin du 83 baja, ojo, ez dela zer gutxi. Nik uste dut hori eman digula salvamentua basikoki. Porque bestela galduta geneukan. Baina, bueno, holan ikasten dugu be, holan ikasten da gauzak. Eta da zuek ikusteko bizkat, honekin zuek ideia bat egiten duzuek, gauza daukan indarra horrelako arma batekin. Victoria Pírrica. Vale, mande ote mina zeion. Vale, Aldor salbatuta, haien general akatuta. No, ez daltzen baina, bueno. Hau da geratu zaiena, así que primeran. Pitzan da. Vale, ez da igual sartuko ditu hauek. Porque diruz ez guaz oso ondo. Ba, super ondo egin dute defentsa, super ondo. Vale, ba, nik uste ja hemendik utziko dugula, nahiko txogoaz, 3 ordu eta piko, 8 terdian, ja laiztero gaziko ezibernaiz eta gauzak egiten. Espero dut guztok esan duzuela, guztok esan baduze, epagio zen behar duzuen, zaindu, eta horrengo arte. Kur!